Kaixo, ni Mikel Jarzartola naiz, Euskadi Irratiko kazetaria, musikaria eta zinemazale amorratua. Azken asteetan ikusitako telesailen artean, Adolescence gomendatuko nuke, denen ahotan dago eta aurten ikusi beharreko telesailetako bat da. Eta beste bat, inoiz ez delako beranduegi, Mad Men ere gomendatuko nuke, ni neu ere berandu nabilelako, baina arnaz luzeko edo telesail luze horiek desagertzen ari diren honetan ikusteko modukoa delako. Ez dauka erantzun erreza honek, baina esango nuke The Simpsons, hori dela telesaila, 35 urte, ia 700 atal, eta ikusten ditugu protagonistak tabernan, lantegian, eskolan, eta batez ere familian, ezta? Azken batean Homer, Marge, Bart eta Lisa dira familia eredugarri bat, beren goraberak, beren gatazkak tirabirak dituen familia, eta baita ere kontenedore bat, ez? Estatu Batuek, Amerikarrek, mundu zabalari gizartean ongi eta gaizkia zer den, kode etiko, moralak zabaltzeko tresna bat. Orduan, beste asko ere egongo dira, film politikoagoak, telesaile ideologikoagoak, baina Simpson da ziurrenik pop kulturara Amerikar produktua trebezia gehienez eraman duen edukia.